Lana, beti bezala, esperientzia, zintzotasuna, gardentasuna, gertutasuna, temoiek dira guk eseniko izkaunai herriai. Gure lehentasuna izango da pertsona, gure lehentasunak izango dira oriotarrak. Egin berdian gauza danak, egin berdia pertsonai buruz. Oriotarrak hobetzeko bere bizimodua eta bere egoera, ingo deu dana finkatuta pertsonen gainean. Herria ikusiet dagola pixkat tristia eta esango nuke txukuntasunen beharrekin ikuste dagola herria. Zaborra arazoa da Gipuzkoan eta guk argi eta garbi dakau gure apustu esango da 5. kontenedorien gatikan, eta ez esatekoen gatikan. Claro, 5. kontenedorien gatikan jartze deula, asko daude, kontenedore asko itxita. Honbeste zabor dago zintzilikata, horrek esan nahi du ez dagoela kontratua ondo egina. Orduan kontratu berri bat inberkoa eta tema martxan ondo jarri. Azpiegituren gainetikan lehen da bizi izango zake ikusi nola dagon Aizperroko industrialdea, legealdi hontan ez, aurreoko legealdian industrialde egiteko aprobatu zen, ez dakigu zerrindan legealdi hontan ikusi berko deu nola dagon permisok eskatu ian, ez dian eskatu. Gio esango zake hortikan ateratzeko, horko garraio guztiak eta ateratzeko, alegin egin berri genituke, zubileiteko. Hor, Animarko portua eta Arraunetxien tarten, zubileiteko. Haure ez da legealdi hontakoa, aurreoko legealdikoa da residentzial bat itia egoitza bat zehentzako. Edadituentzat, o menpektasuna daken jendientzat. Hori izango zake hor arozena fabrika dagoen hortan, baina esan berko zuke pixkat desberdina beste tokitan dagoena. Etzak esango egoitza bakarrikan, esango zake pixkat landuokua. Gipuzkoan ez dagoen egoitza tipo bat esango zake. Legealdi hontan, hauteskundeak irabazi zituen Eusko Alderdi Jeltzaleak, eta orainak eta Bilduk hartu zuen aukera Eusko Alderdi Jeltzalea udaletxetikan, alkatetzatikan kentzeko, eta beak esan zuen argudio bakarra esan zen formengatikan. Ez itxaskela gustatzen gure alderdiko formak. Guk aldatu berra dakau, porque bena ez da esan oso ondo ona gestioa, eta orduan gu berriz bueltatu behar dut gure gestioa. Gure gestioa rekonozitu ona dela, eta berriz ingo dut gure gestio ona. Eta formen gainen, nik uste aldatu berra dagoela formak, porque formak aldatu ditue, baina nire ustez formak aldatu ditue okerrea, eta ez hobetoa.